Baliabideen bila. Hezkidetza esku hartze hezitzailea da. Ikasle bakoitzaren bakantasuna aitortzen du eta helburu hauek ditu. Ikasle guztiak parekidetasunean eta diskriminazio ezan heztea. Ikasle guztiak bizitzarako beharrezkoa diren konpetentzietan heztea. Ikasten eta irakasten dena osatzen duten elementuen multzoa kurrikulum edukia da. Kurrikulumaren izaera hezkidetzailea bermatzea ezinbestekoa da ikasle bakoitzaren identitate pertsonala era integralean garatzeko. Bestela, behin eta berriro kurrikulum androzentriko eta baztertzailea reproduzituko da sexu-genero sistemaren agindua jarraituz, neskengan trebetasun batzu sustatuz eta mutilengan beste batzu. Hezkidetza zer den badakigu, hezkidetzaren aldeko jarrera dugu eta hezkidetzailea diren baliabideak erabili nahi ditu. Zer egin dezakegu orduan? Lehenik eta behin, genero ikuspegia erabiliz diagnosia egin. Nolakoak dira neska ikasle eta mutil ikasleentzat erabili ohi ditugun baliabideak? Sexistak dira edo sexismoa reproduzitzen dute? Eredu estereotipatua sustatzen dituzte? Erantzunen arabera, erabakiak hartzeko momentuan egongo gara. Laburbilduz, hauek dira topatu ditzakegun egoerak. Baliabidea hezkidetzailea ez bada, galdera hauxe da. Ezinbestekoa da erabiltzen jarraitzea? Baliabidea derrigor mantendu behar badugu eta aldatu ezin badugu, oso garrantzitsua da landu bitartean azterketa kritiko egitea eta haren izaera ez hezkidetzailea salatzea. Eta aukera izan ezkero, baliabidea moldatzea eta osatzea hezkidetzaile bihurtzeko. Baliabidea ezpada nahita nahi ez mantendu behar, bi aukera ditugu. Hezkidetzailea den beste batekin ordezkatzea, edo bestela gu geu sortu hezkidetzaile bat. Beti ere, eta teknologia berriek eskaintzen dituzten aukerak aprobetxatuz, oso gomendagarria da lan hezitzailea optimizatzeko hezkidetzaileak diren baliabideak eta hezkidetzaren alde ari diren sareetan konpartitzea eta zabaltzea. Gogoratu horretarako martxan dauden hezkidetza sareak. Guztion artean hezkidetza sustatzeko prest? Created using Powtoon.